Gizarte demokratikoa irekitzeko tresna gisa, ez dugu memoriarako eta bizikidetzarako garai onik bizi. Panorama honen aurrean, denbora luzea daramagu Nafarroako gobernutik gure gizartea ere gero eta gehiago astintzen duen negazionismoaren bolada horretaz ohartarazten, genero politika zalantzan jartzea zein memoria legeak eta aniztasuna bizikidetzatik kudeatzea indargabetzeak dakarren atzerapen demokratikoarekin beste autonomi erkidego batzuetan ikus dezakegunez. Elkarrekin bizitzea, gizarte zuzen eta osasuntsu bat eraikitzea desberdinarekiko errespetuan oinarrituta. Etsaia, etsai eta pertsonak gauza bihurtzen dituen ultraeskuin horren aurrean giza eskubideak eta elkarrizketa aldarrikatu behar ditugu. Queda mucho trabajo, desde luego, por hacer. Desde luego, las relaciones, ayer mismo estábamos con el ministro de Política Territorial y Memoria Democrática, con el que en breve voy a suscribir un convenio para incorporar, para trabajar ese censo de víctimas del franquismo, del golpe militar y del franquismo. El terrorismo, desde luego, también. El terrorismo de ETA sembró también de dolor la vida de muchos familiares hasta hace no muchos años. Y también aquí Navarra fue pionera en legislar y queremos también ser pioneras en esa nueva ley de víctimas del terrorismo que en breve vamos a presentar. Una nueva norma que recogerá el compromiso por trabajar en la reparación y en la no repetición como base de una convivencia duradera. Bat gatoz Ollo kontseilariak esandakoarekin. Nafarroan aurrerapen nabarmenak egin dira memoria eta bizikidetzako politika publikoen arloan, eta horietan sakondu behar dugu. Estatuko, Europako eta munduko egungo testuingurua kontuan hartzen badugu inboluzio mehatxuz beterik dagoelako, hala nola autoritarismoaz, albiste faltsuez eta desinformazioaz edo gorrotoaren eta xenofobiaren diskurtsoaz. Korronte ukatzaileen kontra, hala nola berdintasuna, klima aldaketa edo hizkuntza aniztasuna ukatzen dutenen kontra tinkotasunez salatu eta borrokatu behar dugu.